etorri nintzenien, ja, 2 urte pasan dintun, etorri nintzenien, umeden da ipenik endo. Mien arropa. Mien arropak. Hor behien. Orduan obrain behar dizen gendun, Seguriateak orduan txerrexak eguen, behien. Oineten da dau, baina orduan txerrexak eguen. Eta obran hasi ginen nien gure aitake, utzi horre txoko bate zerreina eukitzeko. Eta hori umeden da kontu hori gula Ameriketan ikusitxako gauza batekin etorri zinen edo? Bai. Edo karton normala zan? Ez. Ni asko ikasi nun, Bai. Handik etorrita dendane asko lagundu zian anegotia. Hori, dakizu nola egiten den hori paketiak eta lasuak eta horiek, hemen ez zegoen. Eta nik egiten ditun, paketiak eta lasuak eta ikusi nola egiten dagoen, jendiak eta esatezun. Ikusi nola egiten dagoen, lasua eta holan egiten dauta. Orduen Nobedadia. Nobedadia zian.